Kaixo, koldo naiz, eta hau euskara okei kanala da. Askok ez duzue jakingo silueta hitzaren etimologian edo jatorrian euskal abizen bat dagoela. Iparraldeko silueta edo hegoaldeko zuloeta abizena hain zuzen ere. Eta nondik eta nora? Begira, 18. mendean Frantzian egon zen finantza ministro bat, jatorri euskalduna zuena, naizta bera euskalduna ez izan, Etienne de Siluet izenekoa. Eta haren abizenarekin sortu zen erretratuak modu berezi batean egiteko izendapena, ala siluet. Badakizue, alako paper edo kartoi beltz bat moztuz, buru bat edo korputzaren zati bat edo osoa egitea. Kontua da, ez dagoela oso garbi zergatik eman zitzaion izen hori. Teoria desberdina daude, baten arabera, oso gutxi iraun zuen karguan eta era horretako erretratuak egiteko ere oso denbora gutxi behar delako. Orduan egiten zen ala siluet denbora oso gutxian. Beste teoria baten arabera, gizon hau ere zalea zen eta olakoak egiten omet zituen. Eta beste teoriaren bat ere badago, esaten duena, nolabait erretratu merke bat egiteko modu bat zelako, eman zitzaiola izen hori, hain zuzen ere, gizon honen lanarekin zer ikusia duten arrazoiengatik. Nola nahi dela ere, kontua da, silueta edo zuloeta abizena dagoela, beraz, silueta hitzaren jatorrian. Ondo segi.